Gaurko saiotik esango nuke ikasi dutela batipat zer garrantzitsua den entzutea. Aldez aurretikan argi baldin baneukan entzutea eta guztion artean partekatzea gauza hobeagoak sortzeko, oraindik konbentzituta etorri naiz. Nik uste topagune honek balioko didala desberdinak entzuten eta elkarlana sustatzen. Eta baita ere nik uste sare bat izan daitekeela, pixkanaka joateko zabaltzen lana egiteko modu hau eta elkarlanean ibiltzeko modua. Bereziki beste instituzioetan egiten ari direna maila horretan ezagutzeko eta ikasketak neurri batean partekatzeko, eta horrik ematera pertsonak ere ezagutzeko. Nahi bereziki maila anitzeko gobernantza ikusten dut potentziale handia daukala, gauzak hobeto egin ahal izateko, eta ikusten dut foro aproposa izan daitekeela hortan sakontzeko. Azken finean ikusten dudalako misioen ikuspegi honek oso baliagarri izan daitekeela maila ezberdin horiek lerrokatzeko helburu baten atzetik. Usurbilen finkatuta ditugun 4 misioak ondo kokatuta eta bide honean egin ditugula ohartu naiz. Reinerren lehenengo ataleakin, ikusi detalako tokikotikan gauza txikiak, egingarriak eta ebaluagarriekin hasteak bere garrantzia duela, eta guk finkatuta ditugun 4 misio horiek norabide horretan doazela. Topagunean topatu naiz, banatu dezuen eskudu gorrientan, jende ezberdinakin, ezagutze ez nuen jendearekin, eta bakoitza bere arlotikan misioen baitako logikan lanean dabilena, eta guztiek bat egiten deuna da errealitatea ulertzeko norberaren begiradatik besteenak ere kontuan hartu behar diala. Orduan, gaur bertan ere ikuspegi ezberdina zeuden, baina denak errespetuz eta bestea ulertzeko posizioan jarrita gauza handia lortu genitzazkela ohartu naiz. Gaur atera doazen ikaspenak saiotik, beste ikuspuntu batzuk aukin doaz irizpide, eta misioak gure ikuspuntutik bakarrik egitea ez dela egokiena. Danon ikuspuntuak hartu eta hortik misioetarako ekintzak eta antolatzea erantzun onak ematen dauzela. Topagune honek lagunduko dozku, gai desberdinak jorratzea eta udalera eroatea ikuspuntu desberdinak. Gaur ikusi dugun moduen ikuspuntu desberdinak dauz eta hori barneratzea eta udalera eramatea.